Esteko lasertan, azkenengo emoitza, mehimenteko emoitza, holan izan beharrik, izan leike lau horren nasketa bat, izan leike baten bat, edo izan leike bihar bada agertu leikez, gaur egun agertzen ez diren beste kontu batzuk ere. Zerotik azite, bat esateko moduan, askunderi dagokion, herriari askunderi dagokion oso konservadorea dana, hau da, askunde oso handia kontemplatzen ez dana, ez dagoena, eta hortik azita, azkenengo aukera izango zen, zio zelan esaterren lur asko hartzen dagoena edo askoz leku asko hartzen dagoena gaur egungo egoeraz konparatuta.